Mi esker, etortzeagatik, Andoaingurria Sahara elkartari izenean. Mi esker, bertsolari noski eta puntuka, bertso eskolari. Mi esker ere Ase Aranburu, artekaritzari, Aiurriri, Andoaingo udalari. Eta beti eskerrak ematen pasatzen dugu urtea. Eskerrak ematen ditugu 12.000 kilo janari, Andoaindik bialdu diarako, Saharara. 95 kilo botika ere jasozian, Andoaingo farmaziekin, elkarlanean. Bere garaian ere gezurra bedudi, baina Saharan moldeak egon duzian, eta dana txikituak dituzan, Andoaingo udalak eta herritar askok dirua jarri zuten, han altzan neurrin goera horri buelta emateko. Eta orduan hori da, eskerrak ematen pasatzen dugu urtea. Baina beti gogoratu behar dugu ez dela arazo humanitario bat, hau ez dela nolabait hori lurrikara bat, edo izurrite bat, edo nolabait pobrezi goera bat, ez? Hau, arazo politiko bat da. Nesta hitzak beti, politika hitzak beti beldurra ematen du, baina kontua da hori. Saharako errefuxiatu kanpamentuak ditugu beti gogoan, eta horiekiko elkartasuna, baina 40 urte pasadia, ihes egin behar izan zunetik, gaur egun Sahara okupatuta dago lurralde hortatik. Eta konponbidea beti bezala, erresa ematen du, ez? Erreferendum bat egitea, autodeterminazio erreferendum egitea, eta ikustea, ez da ber, herritarroiek zer nahi duten. Konponbide erresa, baina 40 urtetan luzatu dena. Egoera ez da aldatu, baina lurralde okupatutan borrokan ari dira egunero. Errefuxiatu kanpamentutan bizirauten ere eta antolatzen hango hezkuntza, emakumeak antolatzen dira, egunero ere borrokan daude. Orduan, guretzako elkartasuna, nolabait, eskuzabaltasuna, eta eraberan ere konpromisoa eta aldan neurrin laguntza. Ez aztutzea, ez borroka hori, beste munduan dauden beste asko bezala. 3, ez dakit itxaropen printza edo ez jarri nahiko genituzke ere. Orain adibidez Maroko saiatu da lurralde okupatuetan Mauritaniarako bide bat irekitzen eta Saharako gaur egun dagoen hango Saharauien ejertzito hori saiatu da ere, bidea moztu die. Eta gatazka hori, han gelditu da ez. Baita ere, Hasan Alia, hemen onduzan, orain erranik bizidan Saharaui bat, asilo eskubidea onartu diote, ez? Hemen onduzan handoain hitzaldi bat ematen, eta han epaiketa baten zaiz egon, eta asilo eskubidea onartu diote. Orain ere, Europan onartu da nolabait hori, lurralde okupatuetan, hango aberastasunak Marrokosek ezin ditula ustiatu, ez? Ez dakit, oso gauza txiki dira, betetzea ere zaila dianak, baina nolabait gogorazten digutena hori, borroka hori aurra dijoana. Bukatzeko, hemen ikusi dituzue argazki hauek, han agertzen dira Saharako umeak, eta beti saiatzen gara fetxa hauek aprobetxatzen nolabait hori, udara bakean, Saharako aurrak Euskal Herrira, 2 hilabete pasatzera kanpaina bat antolatzen, oporrak bakean deitzen dena, eta, animatu nahi zaituztegu, kanpaina hortan parte hartzea ez. Hemengo familiak, 2 hilabetez, Saharako ume bat beretxean hartzeko kanpaina hortan. Telebistan beti ikusi dituzue ume grifartxua, familia pozik, guk ere ez dugu salduko holadana ederra danik, baina bai da benetako esperientzia bat. Elkarbizitza esperientzia bat da, ume horiek elikadura hobetu ezakete, udaran, osasuna ere medikura juten dira honea, oso, 2 hilabeteango temperaturako gorretatik ateratzea oso garrantzizkoa da beraientzako. Eta hemengo feminintzako, esan bezala elkarbizitza esperientzia bat da, kulturarteko benetako truke bat, eta, gero, udaletxea gestionatzen du, udaletxea gestionatzen du, udaletxeakin harremanetan jarri zaitezkete, eta, bukaeran ere, taldekoak hemenoko dira. Orduan, eskerrik asko, eta gozatu. Eguardion denoi, eta lehenik eta behin puntuka bertso eskolan izenean, eskerrik asko Urria Sahara elkartiei, olako antolakuntza izateagatik eta olako bertsolari gaur hemen izateagatik. Eta, beste gabe aurkeztu ingozkizue zuen eskubitik hasita, Sustrai Kolina, Julio Soto, Elena Guaran, Unai Muñoa, Aitor Mendiza. Eta beste gabe, eurek agur bana abestuko dugu.
Notiziak iristen dira Saharatik, baina berriak diren askotan ez dakit. Jaigoizeko bersoak gutxi du txispatik, desertuai kantatu nahi diot atik, nere erraietako oasietatik. Naizta bersoak janzten ditugun, ametsez eta urdinez, guk nekez libratu dezakegu, Sahara bere burdinez. Miraririkan ez baita lortzen, bersoaren eraginez, baina goiz goxo bat igarotzen, lagun dezala gutxinez. Lapurretaren biktima nolaz bihurtzen da eskalea, ondarra dira etxea eskola, pasilloak da kalea, guk ere jarri nahi genuke gaur, ez justu ondarralea, bertsoa izan daitekelako animo eroalea. Aurten berriro elkartu gera, saio berean bilduta, gela honetan aldarria da, herri txikien burruka, indar egiten ari gera gaur, denak eskutik helduta, eskerrik asko etortzearren, Saharak merezi duta. Batzuk kolakau zaporea da, besteek kafearena, beste batzuek atzo gaueko, azken gintonikarena, zapore, gazi zapore, gozo, naiz elkartasunarena, egin nahi dugu goxo-goxoa eta zaporetxu dena, denen gustura ezin da baina, alikta gustukoena. Behin sartu geralako kontu sakonetan, etorri zeraten oi mil esker benetan. Beste behin bildu gera eguerdi honetan, naiz errenka ibili biharamonetan.
behin bildu gera eguerdi honetan, geure hitzak gehitzera argazki oinetan.